Bueno, kaixo, egunon guztioi. Eskerrik asko etortzeatik. Bueno, gaur dudi gabe, dantza dezaun Tolosa. Dantza dezaun elkarrekin. Aspaldi, gure taldekide izan zianakin. Lagun zarrakin, eta gaur ingoiteun lagun berrikin. Eta bueno, dantza dezaun, kiston euri zaparra botatze bai gure. Zenbaki potoloa da, 60. Eta gaur hemen bildugean jende askoi esker lortu deu zenbaki hau osatzea, 60. urte hurrena betetzea. Horregatik guk gaur taldekideok esan nahi dizeu eskerrik asko. Eskerrik asko zue denoi, urte luzetan ilusio handiz lan indezuelako. Eskerrik asko. Eskerrik asko berrizko. Eskerrik asko ere bai, aurten indizkizeun deiei eta eskaerei, txintxo eta baiezko batekin erantzun diezuelako. Ta marroiei ere bai, eta laranjei, eta urdinei, eta berdei, bakizue, udaberrin kolore guztako egin beharra daudela, eta bueno, oso ondo erantzun dezue. Eta batez ere, eskerrak eman nahi dizkizeu, taldekideok, udaberri izaera sortzeagatik. Izaera, ekintzailea, berdintzalea, euskaltzalea, eta gaur parrandazalea de bana. Orduan, goza dezaun elkarrekin da ondo pasa eguna, bale? Opa berri!
No,